Eskerrik asko etortzeagatik. Fundazioan aldetik kanpaina bat bidatu izan dugu kirola, futbola eta euskara ere bai lemarekin. Eta horretarako, udaletxea, Bilboko udaletxea laguntza ezin hobea eduki dugu eta daukogu. Eskaintza onartu dutelako, eta espero dugu sensibilizazio kanpaina honek hori eduki ditzala nahiko oinarri da, ezta? Ana Ekaso Rubalkabanaz Bilboko euskara zinegotzie. Eta alde batetik eskerrak bai Athletic Fundazioari, bai Itzarri elkarteari, ekimen hau martxan jartzearren. Zen eta azken batean programaren helburu nagusia da inertziak apurtzea. Inertziak eta zertarako ez da, umeekin eta gaztetzuekin lehenengo berbie euskera izateko. Zen eta edozein mutilari edo edozein ikasleari galdetzen baldin badiogu zerekin lotzen dauan euskera, azken batean esaten dauana da edo bere erantzuna da euskera versus eskola versus etxeko lanak versus motivazio falta. Eta nik uste dut hori apurtu behar dugule. Eta ekimen hau eredu badala hori apurtzeko. Azken batean egie da euskera lotzen dauala kontu akademikoekin, baina hori egitasmo honekin azken batean hori apurtu nahi dugule. Apurtu nahi dugule zelan, esate baterako lotzen euskera gozamenarekin, lotzen motivazioarekin, ez da? Eta, koikili eta atleti hor tartean egotea oso esperientzia aberasgarria eta importantea izango da, non estreskolarre klasetan edo kiroletan eta kasu honetan futbola, esperientzia horik, ekimen horiek euskerarekin lotzea. Eta era horretan apurtuko dugula pixka bat euskera akademiko kontuekin. Zen eta euskera eta udalaren asmoa hori da eta hortik gauz lan egiten, apurtzea parametro hori eta euskera hizkuntza bizi badala edo zein ekimenarekin balio dauana eta azken batean hori da proiektu honen helburua, ez da? Gure neskamutilak lehenengo berbia, lehenengo kontaktua futbolarekin euskera be izateaz eta jakin badakite eta falta jakiena da erabilera motivazio hori, Eta azken batean hori da programaren helburua eta sustraia. Helburu nagusia da Bilbo udalerriko futbol taldeetan euskararen erabilerarekin sentsibilizatzeko kanpaina praktiko bat abiaraztea eta horretarako antolatu ditugu 3 saio. Bat izango da urriak 7an, bertan 10 urte baino gutxiagoko gazteek parte hartuko dute, gutxi gora bera 2000 urtean edo jaiotakoak. Beste bat urriak 14ean, bertan 10 urtetik 12 urtera arteko gazteek hartuko dute parte, eta 3. urriak 21ean, 12 urtetatik 14 urte bitarteko gazteak. Ordua gutxi gora bera 5:30 7:00 laurden gutxi arte izango da, eta bertan nitaz aparte, pixkat Anak komentatu duen motivazio puntu hori lortzeko umeengan, ni nebongo naiz, Mikel San Josek ere parte hartuko du eta Gorka Iraizozek ere. Orduan, 3 izango gara esan bezala, saiatuko garenak umeei motivazio puntu hori sortzen, ez? Entrenatzailea Mikel Aramaio izango da,
bueno, futbol munduan aditua dena, futbolaria izandakoa, entrenatzailea izandakoa, Athletic Fundazioko entrenatzailea, eta, bueno, pixkat, futbol munduan jantzia dena, eta esan bezala, hor helburu ezberdinak daude, baina bat uste dut azpimarragarria dena, da entrenatzaileak guk dinamizatuko ditugula saioak, baina entrenatzaileek parte hartuko dutela, eta eurek ere euskeraz entrenatzeko ohitura pixkanaka hartzen joan daitezen, pentsatzen dugu saio hauek oso aproposak direla. Bestelako helburuak, bigarren mailako helburuak, batetik daukagu futbolariek euskarazko lansaioak jasotzea, normalean jasotzen ez dituztenak, ezagutza izanik pixkat kontraesankorra dirudien arren, ohizko arazo bat edo ohizko ohitura bat delako, normalean gazteleraz jasotzen dituztelako. Beste bat, entrenatzaile eta futbolarien arteko komunikazioa euskaraz izatea, beste bat, futbolarien arteko komunikazioa euskaraz izatea, aukera berdintasunaren alde lan egitea, izan ere bai neskak eta mutiek hartu ahal izango dute parte, saio hauetan, euskarari prestigioa ematea, zentzu batean, atletikeko jokalariak bertan egonda, euskarari uste dugulako prestigioa ematen diola. Izena emoteko badaude bi modu, bat telefono batean, 6-6-4-4-3 bat telefonoan, eta gero helbide elektronikoa da mendiagi@itzarrikas.net. Eskerrik asko. Mila esker. Eskerrik asko.